Internetera konektatu nahi duzu? Ikus ditzagun horretarako dituzun aukerak. Lehenengo aukera 3G teknologia erabilita sare mugikorraren bidez konektatzea da. Android mugikor honek Wi-Fi sare baten bidez konektatzeko aukera ere ematen dizu. Euskaltelen internet mugikorrerako tarifa aukera zabalena aurkituko duzu. Gainera, internet etxean baduzu, atsegin dut ere izango duzu. Hau da, internet telefono mugikorrean erabiltzeko doako tarifa betiko. Hautatu red mobil o Wi-Fi eta sakatu siguiente. Orain, sinkronizazio automatikoa edo eskuzkoa hautatu behar duzu. Lehenengo aukeraren bidez, mugikorra pizten duzunean, sarera konektatuko zara eta posta kontua, Facebook eta gainerako zerbitzuak automatikoki eguneratuko dira. Bigarren aukera hautatuz gero, eskuz bakarrik konektatu ahal izango zara. Mugikorrean internet izateko tarifaren bat baduzu, aukeratu sinkronizazio automatikoa eta sakatu siguiente. HTC Wildfire telefonoak eskura dauden Wi-Fi sareak detektatzen ditu, beraz, gehien interesatzen zaizuna aukeratu beharko duzu. Kasu honetan Euskaltel aukeratuko dugu. Gero, siguiente sakatu, eta ondoren, Googleek kokapen zerbitzu anonimo bat eskaintzen dizu. Zerbitzu horren bidez, zure mugikorraren kokalekua erregistratzen da. Aukera hori oso erabilgarria izan daiteke hainbat egoeratan. Aukeratu gehien komeni zaizuna eta sakatu siguiente.